Atzasko dira bertan sustraiak daukienak, baina gehiago goitik bera jausirikoak. Eta zelan inork ez dituen alkarren gainean tolostu itsasoaren barezko egunetan, zulo, tarte, utxune eta inguruetatik sartzen jakoe ura polito, ta honi bai ta horri ez, alde batetik bai ta bestetik ez. Azpiak eta alboak miaskatu nahian edo betiko igortzi bigunaren indarrez ondartu ta ezerezera erakarri bailirean ibilten jakoe, siliboka ta bairatzu. Baina itsasoaren haserre orduetan, urazpian eskutaurik edo alderdi guztietatik bitza darioela egoten dira arkaitztanak, esnetan egosten dago san harto satilo dien antzera. Atz tarte horreitara jaurti hoi ditu itsasoak, bere amorroaren espanetara jatorkon bizitzagaz nastauta. Ibaiak legorretik eruaten dautzasan egur, maiasto, abere hilda sakar guztiak. Txalopetatik jausten direan edo baga usarditzuak ataraten dituan balde, tosta, panel, tolet, estropu, lanbaz, kako eta atreotxarak. Han bertan sortuten dira lapak eta mutxilloiak, marraskulu, lanperna eta itsastriku edo morkotzak. Eta bertan daukie gainera euren bizitzera izkira, amarratz, olagarro eta beste janari mueta gozo askok. Horregaitik joaten dira atzetara Aranondoko emakume eta mutikoak egur bila. Itsasorako gauzak ez dira naguratxoak, kainabereagaz atzarrain batzuk atara nahian edo lapa, marraskulu eta lanperna eske. Eta inoiz behin, herriko jauntxoak bebai, erbesteko txankame batzuekaz nahaztean, etxetik kanpora eta arrantzalien itxurak eginaz, ordu alai batzuk igarateko ustietan.